Kaixo, nila azki naiz, eta aukeratuten liburua da San Ferminetan lesakan. Liburu hau idatzia du Jon Anduezak, eta argitaratua du Elkar argitaletxeak. Eta liburu hau da laugarren mailako ikasle batzen inguruan. Ikasle hauek baduzi ikasbidaian salobera, bueno, iten dituzte aukeratu toki asko, mio azkenin atetzen da salou. Eta joateko salobera imarra juzte prestatu proiektu batzuk lortzeko dirua. Horietako bat da konzierto bat, eta itente eguberri miolen. Konzierto horrekin lortzen te diru kriston pila, eta hori. Gero eguberritatik bultatzen direniken, zaukiten gordia kutsa bat indiru guzia eta dago galdua. Eta galduna indu lapurtu diru hori ikasle batek, eta bukaeran agertzen da zein den ikaslea eta da oso harrigarria ze ez inok espero zein den lapurtuna liburua. Gustatu zitzaiten liburua asko ze enun espero bukaera eta asko harritu ziten eta gustatu zitzaiten gaina ez da oso luzia, dago oso ongi argudiatua eta azaldua eta oso interesgarria. Eta gomendatzen dizuet asko leitzea ze da oso polita eta nik uste gustatuko zaiola leitzen duen edo zein. Eta ja, ez da.